Goizeko 9:06, prekarietatea murrizteko borroka, zerbitzu publikoen defentsa eta trantsizio ekosozialerako industria politika izango ditu lehentasun nagusi LAB sindikatuak ikasturte hasiera honetan, eta agente aktibo izango da burujabetzan maila handiagoak eskuratzeko ere. Ikasturte hastapenean sakondu nahi dugu, horretarako gurekin da Igor Arroyo, LAB sindikatuko idazkari nagusiaren ondokoa, egunon. Egunon bai. Ikasturtearen aurreikuspena zein da? Udan urtako jazuerek, eta ikasturte bukaerako jazuerek, zer nola bideratu dute LAB sindikatuaren aurreikuspenak? Nik uste dut garbi dagoela, testu inguru globala ez dela bat ere baikorra. Haude kezkarako elementu ugari. Guk esaten dugu behin eta berriz, berez bidegabea zen eta bidegabea den sistema bat gero eta bidera ezinagoa dela, gero eta arazo handiagoak sortzen ari dela, krisi ekologikoa, krisi klimatikoa, migrazio masiboak, gerrak, eta horren aurrean beharrezkoa dela alternatiben aldeko borrokan urratsak ematea. Horrekin batera guk esaten dugu hemen Euskal Herrian badagola orube importante bat, badaudela aldaketa politiko eta sozialen aldeko eragile sindikal, sozial eta politikoak, eta hemen badagoela bestelako eredu baterako transizio bat egiterik, eta gure misioa hori da zuzen ere, borroka egitearena beste eredu baterako transizio hori egin dadin. Eta transizio hori egiteko, gaur egun bertako instituzioek izan badituzte eskumen batzuk, erabili egin behar direnak bestelako politika batzuk egiteko, baina horrekin batera noski guk ikusten dugu, beharrezkoa dugula, burujabetza maila handiago bat, hemen langile jendearen alde, herriaren langileariaren alde, urratsak eta neurriak hartu ahal izateko. Hor, sistema bidera ezina delarik ez dakit, pentsa daitekena da akaso uneren batean haustura punturen bat etorriko dela? Nik uste dut puntu bat baino, haustura puntuak egon badirela, eta berriro diot, udan ikusi duguna, klima aldaketarekin, zenolako inpaktua izaten ari den gure herrian, eta oro munduan zehar, edo eta alderdi politiko sistemikiko dagoen nolabaiteko eskortasuna, edo dagoen nolabait nora eza, edo dagoen nolabaiteko krisi bat, orain arte, esaten ziguten belaunaldi berriak aurrekoak baino hobe biziko zirela termino materialetan, eta ameskeria hori, desarrollismoaren promesa neoliberal hori joan egin da. Orduan, hori guztiak, nolabait, hori guztiak dira haustura puntuak. Afera da, haustura puntu horien aurrean zer egin. Seguk ikusten dugu, badirela, momentu honetan mundu mailan eta gure herrian ere eragina badutela, nolabaiteko joera involuzionista edo reakzionario batzuk. Esaten dutenak, arazoen aurrean, nolabait langileok, herritarrok bilatu behar dugula gure jendearen artean zintzu diren errudunak, eta ikusten dugu neomatxismoaren hazkunde bat, ikusten dugu arrazismoaren hazkunde bat, ikusten dugu negazionismoa klimatikoa, eta guk esaten duguna da, horren aurrean, txertorik onena badela aldaketa sozial eta politikoen alde borroka egiten duten antolakunde kolektiboak, besteak beste sindikalismo bat, eta sindikalismo eraldatzaile bat, eta hori da ikusten honetarako guk gure buruari jarri dugu misioa, azkeneko urteetan zentzu horretan positiboak izan dira, langile jendea antolatu eta borrokara jodu, badugu hor bai pensioen gaiarekin, gutxieneko soldataren gaiarekin, baitugu neurri batzuk mai gainean, eta ari gara presio egiten horien alde, eta iruditzen zaigu berriro diot, hemen Euskal Herrian badagola ezkerretik eta burujabetzatik aurrea egiteko aukerak, eta horretan egin behar dugula lan. Ikasturte hasiera honetan ere herri ekimen legegileak dauzkagu aipagai, pentsiodunen ekimenaren aurkako irizpena ebatzi dulakoako gobernuak, nola ikusten duzu hau? Guk ikusten dugu, gobernuak ez duela nahi gutxieneko pentsioa bermatzerik hemen euskal pensionistei, eta ikusten dugu, gogoratu behar da, 2020an greba orokor bat egin genuela, besteak beste gai honekin, bai gutxieneko pensio eta bai gutxieneko soldataren gaiarekin, orduz geroztita, jada aurretik ere, astero milaka pensiodun mobilizatzen ari dira, beraiek eskatzen diote Jaurlaritzari, Nafarroko gobernuari, har ditzatela neurriak
gutxieneko pentsio hori osagarritzeko, eta ez egoteko bere bizitzan zehar lanean egon diren jendea ez egoteko gutxieneko soldataren azpitik, eta ikusten duguna da, 5 urte, 6 urte hauetan, gobernuek ez dutela adirazi inolako borondaterik. Nafarroko gobernuan gehiago aurreratu da, baina oro har ez dela eman urratsik parekatzeko gutxieneko pentsioa gutxieneko soldatarekin, ez? Eta hemen badago eztabaida pertinente bat, eta da zein den bide juridiko egokiena hori egiteko. Guk uste dugu badagola aukera hemen pentsio sistema osagarri bat garatzeko. Bai, nolabait aurrekontuen bidez, baina baita ere EPSV-en eredu berri baten bidez. Iruditzen zaigu, orain arte egin diren pentsio sistema osagarriek ez dutela bilatzen hainbeste dauden desorekak konpontzea, baizik eta gehiago zirela nolabaiteko produktu finantziero bat. Eta iruditzen zaigu, arakatu beharko liratezkela eskumenak, gaur egun badirenak, pentsio sistema osagarri bat martxan jartzeko. Hori ez du egin nahi Jaurlaritzak, eta esaten duena da, errezena, gai honekin ez dut borondaterik, beraz esango dut Madrilen esku dagola, baina horrek ez du balio. Zer nolako autogobernua da hori? Hau da, elektriken interesak defendatzeko orduan, edota Madrilgo etxebizitza legearen kontra egiteko orduan, orduan oso sutsu jotzen dut gobernuak bere eskumenen defentsan. Baina gai honekin ematen du gobernua bera dela, autogobernuaren garapenerako interes gutxien daukana. Zergatik? Funtsean hor dagolako ezezko bat, pensionisten mugimenduari ematen dioten ezezko bat, eta da, gobernu honek ez duela osagarritu nahi pentsioak gutxieneko maila batera arte. Eta horretarako erabiltzen ditu argudio diferenteak. Eta gaina eske uko egiten dio eztabaida bera emateari, zegoen aukera tramitera onartu, eta gobernuak jartzeko mahai gainean proposamena bat, esanez, juridikoki pensionisten mugimenduak planteatzen duena baino, beste bide hau da egokiagoa. Baina hori ere ez du egiten, ez duelako inongo borondaterik aldarrikapen honi erantzun baikor bat emateko. Hain zuzen, aipatu duzu, 2008an egon zela greba orokorra, ez dakit, sindikalista bezala esango zenuke akaso gertaturikoa greba orokor bat merezi duela? Nik uste dut, greba orokorrak zorionez, Euskal Herrian badira tresna eraginkorrak, balio dutenak hainbat aldarrikapen eta hainbat neurri orokor mahai gainean jartzeko. Gu beti esan dugu hemen sindikalismoaren lana dela hitzarmen duinen alde borrokatzea eta sektore, enpresa borroka sindikalak aktibatzea, baina iruditzen zaigu sindikalismoaren papera harago doala. Sindikalismoak ere baduela ardura bat, aldaketa neurri orokorrak, aldaketarako neurri orokorrak mahai gainean jartzeko. Besteak beste gutxieneko pentsioa, gutxieneko soldata edo zerbitzu publikoen garapena bermatzeko. Horren inguruan, 2008an egin genuen greba orokor bat gutxieneko soldata eta gutxieneko pentsioaren gaia mahai gainean jartzeko, eta kurso honetan hain zuzen ere bi gai horiek mahai gainean egongo dira proposamen oso zehatzekin. Iruditzen zaigu ari garela greba orokor arrakastatsu horren ondorioak kudeatzen eta horretan jarraitu behar dugula. 2023an egin genuen beste greba orokor bat, greba feminista orokorra, zaintza sistema publiko komunitario baten alde, eta hori ere izango da kurso honetarako gure erreferentzia, zaintza eremuan hitzarmenak egitearekin batera, ekiparazioan urratsak ematearekin batera, publifikazio prozesuak ematearekin batera, beharrezkoa da baita ere zaintza sistema publiko komunitario hori martxan jartzeko neurri politikoak. Eta guk unean une baloratuko dugu aipatutako gai estrategiko hauekin, zer nolako blokeoak ematen diren maila instituzionalean, eta zer nolako behar mobilizatzaileak dauden. Momentuz, gutxieneko pentsioari dagokionez, iruditzen zaigu pentsionisten mugimenduari dagokiola iniziatiba, gaur prentsaurreko bat daukate, eta guk zalantzarai gabe beraien ondoan egongo gara, lehenengo erantzun honi hau ematen, eta jakina ez gutxieneko pentsioa, ez gutxieneko soldata edo zerbitzu publikoen aferan, guk ez dugu inolaz ere amore emango. Adi egongo era Euskal Herriko pentsioen mugimenduak aurre esaten duenera, baina nor propioki ere, lab sindikatuak, gainontzeko sindikatuekin ere sustatu du, beste herri ekimen legegile bat lanbide arteko gutxieneko soldataren bueltan. Ikusita exekutiboaren erreakzioa beldur zarete berdina gerta daitekeelakoan? Guk gutxieneko soldataren kasuan bi bide planteatu ditugu. Esan dugu lehenik eta behin, egungo ordenamendu juridikoaren barruan posible da patronala eta sindikatuen arteko akordio intersektorial edo interprofesional bat egitea, eta horretarako negoziazio mahai bat deitu dugu, eta patronal bertan esertzera gonbidatu dugu. Gainera hori egin dugu Euskal Autonomia Erkidegoaren kasuan sindikatu guztiok egun berean eta aldi berean.
baina patronalak jakina denez uko egin dio mailan esertzeari. Horrekin batera esan dugu, afera honek, afera hau ez egoteko patronalaren borondatearen aiduru, hemen ere posible da aldaketa legal bat planteatzarena langileen estatutuan, ez da hainbeste nolabait bertako legedian, baizik eta langileen estatutuan posible da artikulu bat nolabait aldatzea, planteatzeko estatu mailako gutxieneko soldata hori hobetu ahal izango dela, hala nahi duten komunitate autonomoekoen aldetik, ez? Eta horrek badautu ere, proposamen horrek baditu berme juridikoak, herrikemen legegi bat egin dugu, 138.000 sinadura jaso ditugu horren alde, eta hori ere eztabaidagai izango dugu legebiltzarrean. Gai honetan ere ikusten dugu, EAJaren aldetik eta PSren aldetik ez dagoela borondate askorik, eta nahiago izango luketela hau sindikatuen eta patronalen arteko negoziazio mahaira mugatzea, ez? Eta daukaten arazoa da, justu patronalak guk askotan salatu dugun bezala, ez duela inolako borondaterik langileen mesederako diren neurriak aurrera ateratzeko. Patronalak nahi duena da, elkarrizketa sozialeko mahai antzuetan denbora pasa, argazkiak atera, baina holako neurri zehatzik eta eraginkorrik hartu ez. Eta ordun problema bat sortzen zaio gobernu honi, ze patronalak uko hori mantentzen badu, nola justifikatuko dute herrikimen legegileari ezezkoa ematea. Guk bi bidetan eskatzen dugu baiezko bat, baina iruditzen zaigu momentu honetan Confebaskek ataka gaizto batean jarri duela gobernua eta horregatik daudela hain kezkatuta eta horregatik ari dela hainbeste esaten hemen negoziazio kolektiboaren bidetik afera hau konpondu beharko litzatekeela, ez? Ez dutelako nahi erdigunean berein ekimen politikoaren erdigunean gutxieneko soldataren afera kokatu eta bestelako gaitegi bat daukatelako momentu honetan Madrilekin negoziatzeko. Askotan gertatzen da, langileen intereseko gaiak baino, enpresarien intereseko gaiak dira normalean Madrilekin lantzen dituztenak. Eragiteko baliabidea lan hitzarmenak baldin badira, zer gertatuko litzateke lan hitzarmen estatalak dituzten ogibidekin? Bueno, bi dira arazoa. Altetik baditugu bertako hitzarmen asko, bereziki sektore feminizatuetan, sektore arrazializatuetan, guk aldarrikatzen dugun gutxieneko soldataren azpitik daudenak. Eta justu gainera eremu horietan patronalak bere izaera klasistari gehitzen dio izaera matxista bat eta esango nuke ere arrazista bat, ze justu sektore horietan bere negoziazio kolektiborako jarrera beste batzuetan, baino askoz ezkorragoa da, eta patronalak baditu hainbat sektore eta hainbat hitzarmen hor blokeatuta, sektore feminizatuetan, eta ez du inongo interesik adierazten horiek desblokeatzeko, eta entzungor egiten die sektore hauen aldarrikapenei. Beraz, guk lehenengo gogoeta bat egiten ari gara, negoziazio kolektiboari begira, esanez. Bueno, hemen sektore hauen daukaten blokeo egoera hau eta sektore hauek egotarena gutxieneko soldata duin baten azpitik, ez da soilik beraien arazoa. Hauek langile klase osoaren arazoa da, sindikatuok honen inguruan negoziazio kolektibo sektorialari begira ere planteamendu bat egin beharko genuke. Hori da lehenengo gauza. Eta gero bigarrengo gauza da zuk aipatu duzuna, ez? Badaude eremu batzuk bertako hitzarmenik ez daukatenak. Asteko etxeko langileek, ez daukate, guk ere Confebask negoziatzera deitu genuen eta guk egin zion mahai hori osatzeari. Eta guk horre insistitzen ari gara, etxeko langileek merezi dutela eta zor zaiela hitzarmen bat izatearena, bertako hitzarmen bat. Baina baita ere, Araba edo Nafarroako adineko egoitzetan, enplegu zentro berezietan, kimiketan, kolektibitateetan, hor ere ez dago bertako hitzarmenik, eta gure borroka da bertako hitzarmenak irekitzea. Atzo izan genuen, berri on bat zentzu horretan, eta da kolektibitateen EAEko, Euskal Autonomia Erkidegoko hitzarmenaren negoziazioa irekitzea lortu egin dugula urte askotako lanaren ondotik. Eta gu jarraituko dugu, bai kolektibitateetan eta baita ere beste eremu batzuetan, estatalizazioaren aurrean bertako hitzarmenak defendatzen eta bertako hitzarmen berriak sortzen. Horre gaur egun Espainiar estatuan badena ere bada gizarte segurantzaren eskuduntza, jaso beharko luke hau Euskal Autonomia Erkidegoak zein Nafarroak? Bai, zalantzari gabe gizarte segurantzaren kudeaketa hori hobe litzateke bertako instituzioek egingo balute, azken batean kudeaketa horrek nolabaiteko ahalmen bat ematen dielako pentsioen inguruan sistema propio baten eraikuntzan urrats berriak emateko. Nolabaiteko entrenamendua da, baina berez helburua ez da Espainiako gizarte segurantza Espainiako arauekin hemen kudeatzea.
Osea, gure ustez helburua da hemen gizarte segurantza propio baten eta pentsio sistema propio baten norabidean urratsak ematea. Berriro diot, gizarte segurantzaren kudeaketa hartzea bada ona hemen sortzen direlako nolabaiteko estatu egitura batzuk Madrilen finkatzen diren irizpideak garatzeko. Berriro diot, hori ona da, entrenamendu bada, baina ez da benetako jauzia. Benetako jauzia litzateke hemen hastearena garatzen pentsio sistema osagarri bat, gutxieneko pentsioa bermatzeko, pentsiodun guztiei, eta hemen hastearena kudeaketa horrekin batera, nolabait sistema osagarri baten garapenaren bidez, bertako pentsio sistema propio horren eraikuntzan, nolabait urrats estrategikoak ematen, ez? Beraz, kudeaketa bai, baina hori baino gehiago, pentsio sistema osagarria garatzen hasi behar gara, eta norabidea argita garbi, sistema propio bat eta gizarte segurantza propio bat izan beharko luke. Iaz, kaleratze dramatikoak izan genituen industria arloan, ikasturte honetarako zer espero da? Bueno, guk ikusten dugu itzal batzuk badaudela industriaren gainean, eta aipatuko ditut bi. Alde batetik badaukagu krisi ekologikoa, materialen agorpena eta krisi energetikoa, eta hor badaude eraldaketa prozesu oso sakonak mundu osoan abian, baina beste alde batetik ere, aipatu nahiko nuke momentu honetan Europako industriak badaukan posizioa mundu mailan okertzen ari dela. Azken batean berriki, Europar Batasunak Estatu Batuekin merkataritza akordio bat sinatu du, eta merkataritza akordio horrek menpekotasun egoeran kokatzen du Europako batasuna, maila energetikoan, merkataritzari dagokionean, eta guk alde horretatik kezkatuta gaude. Gaina ikusten dugu, orain arte, hemen, Euskal Alderdi Jeltzaleak egin duen kudeaketak, mugatu dela korrontearen alde, nolabait ibiltzera. Alegia, hemen bazegoen nolabaiteko joera globalizatzaile batzuk, eta mugatu dira enpresak saritzera eta enpresei errastasunak ematera, nolabait mundu mailako joko horretan negozio egin dezaten saiatzeko. Eta hori izan da beraien industria politika bakarra. Ez da egon gogoetarik. Kurioso izan da, orain industria plan bat aurkeztu behar zuen Eusko Jaurlaritzak eta azpikontratatu du plan horren diseinua. Hain zuzen ere, badirudi bere gobernuan ez daukalako behar besteko kualifikaziorik, 40 urte eta gero, ez daukalako kualifikaziorik zer eta industriaren inguruko plangintza bat egiteko. Beraz, hor ere badago arazo bat, orain arte egin ez dena, horrek ondorio batzuk ditu. Hala ere gu, baikorra gara zentzu batean, eta da, hemen Euskal Herrian badaukagu nolabait langileria kualifikatua, badaukagu ondare industrial importante bat, badaukagu ezagutza bat, badaukagu lanerako kultura bat, auzolanerako eta herrigintzarako zen bat, eta iruditzen zaigu posible dela industria politika bat garatzea, baina ez enpresarien esku utzita, ez iniziatiba pribatuaren esku utzita, baizik eta benetan, hemen instituzio publikoek lidergoa hartuta eta langileria ere erdigunean jarrita posible dela herri gisa industria politika berri bat garatzea eta aurreratzea momentu honetan mundu mailan egongo diren aldaketa global hoiei, ez? Iruditzen zaigu transiziorako, bidezko transizio baterako plangintzak garatu beharko zirela. Ze badakigu jadanik sektore batzutan nolabait eraldaketa produktiboak egon beharko direla, aldatu beharko dela, produktu batzuk egiten dituztenak horiek egiteari utzi eta beste batzuk egin beharko dituztela, eta zai egon beharrean dagokion multinazionalak bere erabaki drastikoa hartzera, iruditzen zaigu aurre hartu behar diogula, instituzio publikoen aldetik, baita ere sindikalismoaren aldetik, eta gu behintzat kurso honetan norabide horretan egingo dugu lan. Kaso, esanguratsua izan daiteke, aipatu duzun azpikontratazio hori, hain zuzen, alderdi politiko bat hauteskundetara aurkezten denean, bere ideologiaren baitako politikak egin nahi dituelako, baina ostera erabaki horiek azpikontratatu egiten baldin badira, bide horiek azpikontratatzen baldin badira, ez dakit azpikontratazio hori ideologikoki modu aseptiko batean egitea edo gobernuan den alderdiaren ideologiaren bueltan egitea, ez dakit, pixkat ezoikoa izan daiteke hau, edo zalantzan jar daiteke alderdi batek gobernuan duen borondate politiko azkenean beste batek egiten baldin baditu lanak? Nik uste dut kasu honetan
kontua da EAJaren eredua hain zuzen ere eta EAJaren ideologia oinarritzen dela iniziatiba pribatuaren lehentasun eta gailentasunean eta oinarritzen dela azpikontratazio politikan. Ez soilik industriari dagokionean, ikusi dugu zerbitzu publikoei dagokionean ere bai. Eta garai batez, nolabait ematen zuenean, hazkunde mugagabean geundela, eta hemen zeudela baliabide material amaiezinak, eta garai batez ematen zuen beraien diskursoa nolabait sostengatu egiten zala, ez? Hemen, bai, privatizazio politikak zeudela, baina nolabait ematen zuen horrek ez zuela eragiten albo ondori hori negatiborik herritarrentzat, ez? Guk hasieratik salatu egiten genuen privatizazio eta azpikontratazio politika hori iruditzen zaigulako ez dela zilegi eta ez dela egokia zerbitzu publiko batzuetatik etekin pribatua ateratzea hirugarren batek. Baina gainera ikusten ari gara azpikontratazio politika horrek albo ondorio kaltegarriak izan dituela. Ikusi genuen bere garaian, garraioari dagokionez, suertatu ziren egoerak, nolabait ikasturtearen hasieran, ikusi dugu jantokiei dagokionez, zenolako protestak, zenolako arazoak sortu diren, ikusi dugu beste eremu batzuetan, zer esanik ez, osasun sistema publikoari dagokionean, nola privatizazio politika horrek ahuldu egin dituen sistema publikoaren oinarriak. Eta hori da, hain zuzen ere, EAJak osasun mailan ukitu nahi ez zuen gaia. Guk hasieratik esan genuen, guretzat osasun mahai bat sortzearena positiboa da, ze guk aldarrikatzen nahi genuen hemen, aldarrikatzen nahi ginen hemen behar zela eztabaida bat, baina klaro, ireki da eztabaida hori, baina zegoen gai bat tabu zena gobernu honentzat eta zen hain zuzen ere azpikontratazio politika, ez? Beraz, kasu honetan, eske ideologiarekin bat dator, ni ez nago harritzen azpikontratatzea industria plan hori, baina iruditzen zain nahiko esanguratsua urtetan kudeatzaile onaren ospea elikatu duen alderdi batek, non eta industria bezalako gai sensible batean, horrelako gaitasuneza erakustea. Agian akaso honi lotuta ere badaukagu azken orduko albiste bat, El Confidencial egunkari digitalak iragarri berri du, Andoni Ortuzar, Euskadi buru batzarreko presidentea izandakoa, PricewaterhouseCoopers enpresak, auditora handiak kontratatu berri duela, kanpo aholkulari gisa. Eta okerrez banago berak ere aipatu zituen eta bere kordakoek aipatu zituzten IMACen eta beste batzuen kasuak esanez, igual agian ez zela oso egokia, ez? Euskadi buru batzarreko buru izan ostean, horrelako multinazional energetiko batera bideratzea, baina bistan da hori dela bere alderdiko ezaugarri bat, eta da hor badirela hainbat eta hainbat kuadro politiko uste duten, lehenik eta behin nahastu egiten dutela zer den zerbitzu publiko bat eta zer den instituzio publikoen zerbitzura egotea eta zer diren interes pribatuak, eta bigarrenik ulertzen duela bere jarduera publikoa eta bat bezala gerora eremu pribatuan ongi kokatuta egoteko, ez? Eta iruditzen zait, berriro diot, gero eta argiago geratzen ari dela eredu horren kalteak zeintzuk diren, eta gero eta argiago geratzen ari dela herri honek eta zehazki Euskal Autonomia Erkidegoak behar duela aldaketa politiko bat. Guk ikusi genuen azken hauteskundeetan azkenean jokaera hauek, adiskidekeriak, zerbitzu publikoekiko utzikeriak, nolabaiteko langileen aldarrikapenekiko mespretsuak, koste bat suporatu ziola Euskal Alderdi Jeltzaleari. Eta ikusi genuen nola gobernu berriarekin Pradales buru bazegoen nolabaiteko formetan, bazegoen nolabaiteko aldaketa bat. Baina guk hasieratik esan genuen hemen formetan bai, hori da gutxienekoa, eske benetan zen harrigarria Urkulluren gobernuaren jarrera, ez? Ez da bilerak ere eman, nolako mespretxoa erakusten zuten, kasu honetan gehiengo sindikalekiko. Orduan, egon da formetan aldaketa bat, eta hori gutxieneko bada, baina gu beti hasieratik esan dugu, hemen behar dena da fondoko
aldaketa bat. Eta ikusten dugu fondoko aldaketa hori ez dagola. Osasun mailan ikusi dugu. Orain, zein da horren aurrean hartu behar dugun jarrera? Gure ustez, osasun mailan erakutsi dugun bezala, guk hartu behar dugun jarrera da, mahai gainean proposamenak egin, proposamen horien aldeko indarbilketa egin, mobilizatu, presionatu, eta bietako bat, edo gobernua behartu, langileen aldeko neurriak hartzera, edo bestela gobernu honen borondate falta agerian utzi. Iruditzen zaigu fase honetan hori dela dagokiguna. Eta hori egiteragoaz baita ere segregazioaren itunari dagokionean, edo momentu honetan Jaurlaritzak planteatzen dituen bestelako prozesuen inguruan. Guk ez dugu nahi hemen bakarrik forma aldaketa bat, guk politika publikoen funtsan nahi dugu aldaketa bat. Maitu horretikan ere bestelako elementu propio pare bat aipatu beharra dugu, izan ere Nafarroko baso zuten brigada sortzeko proposamena adostu zen bere garaian, berriki salatu duzu ez dela aurrera pausorik egon, ze puntutan dago sortze hau? Gu jarraitzen dugu lanean eta jarraitzen dugu gure ekintza sindikalaren bidez afera hau mahai gainean jartzen. Iruditzen zaigulako zerbitzu publikoetako langileen ardura ez dela soilik euren lan baldintzen inguruan arduratzea. Hori ere bada sindikatuen ardura, bada langileen eskubidea eta hori importantea da, lanaldia, soldatak, lan osasuna, langileen nolabait eskubide horiek defendatu behar dira, baina gu beti pentsatu dugu zerbitzu publikoetako ekintza sindikalean garrantzi handia hartu behar duela zerbitzu publiko horien hobekuntzarako proposamenek, hartu behar dutela garrantzi handia. Eta zentzu horretan, osasun mailan egiten ditugun bezala, osasun sistema publikoa hobetzeko proposamenak, suhiltzaileen kasuan ere, Nafarroan gainera, guk daukagu gehiengo handia, beste eremuetan ere, beste lurraldetan ere presentzia handia daukagu, suhiltzaileetan, eta hor guk egiten duguna da, hain zuzen ere hori. Osea, gure esperientziatik, gure jendea ibiltzen da suteak nolabait itzaltzen, ibiltzen da Euskal Herrian eta ibili da ere Leon aldean. Eta gure jendeak bere esperientzia horretatik egiten dituen proposamenak, ez? Eta iruditzen zait, gobernuek gutxiegi entzuten dutela zerbitzu publikoetako langileria. Hor badago esperientzia metatu handia eta iruditzen zait beti hori ulertzen dutela dela ez dut esango aurkari, baina bai nolabaiteko eremu deseroso bat eta ez dutela behar besteko atentzioz entzuten gure proposamena. Guk insistituko dugu, iruditzen zaigu zorionez Nafarroan, egon dira suteak, baina ez dira egon beste eremu batzuetan bezain handiak, ikaragarria da, gertatu dena estatuko beste zonalde batzuetan, baina gure ustez neurriak orain hartu behar dira edozein momentutan sortu daitekelako benetako arazo handi bat eta tragedia handi bat, ez? Eta iruditzen zaigu kasu egin behar zaiola proposamen hori bai. Adi izango era ikasturte honek dakarrenara, Igor Arroyo, eskerrik asko gizonetan gurean izateagatik. Ni esker zuei.